Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan izenburuan ikus dezakezuen bezala, Google Takeouten inguruan hitz egingo dugu. Google Takeout ez da aplikazio bat betiko aplikazioa bezala, bale? Webguneko zerbitzua da Googleek eskaintzen digun zerbitzu bat. Beti bezala Googleek bere zerbitzu guztiak nolabait beraien artean konektatzen saiatzen da eta hau horietako zerbitzu bat da, bale? Bueno, beti bezala zalantzaren bat edo baldin baukazue, komentarren atala daukazue zuen zalantzak idazteko eta noizan behin begiratzen joango naiz, zalantzoiek argitu alizateko. Bale, aurrera jarrituko orduan. Zer da Google Takeout? Bueno, Google Takeout doako tresna da, bale? Googleen zerbitzuetan gordetako gure datu guztien kopio bat deskargatzeko aukera ematen diguna. Hala nola, Gmail, Google Drive, argazkiak, kalendar, bale, Google Kalendar, eta abar. Gure informazio digital guztia Googleen babestea bezala da, salbu eduki eta edo beste leku batera eraman alizateko. Bueno, azkenean guztionekin zer esan nahi du? Azkenean Googleeko zerbitzu asko erabiltzen ditugu, Gmaila, Google Photos, Google Drive, Google Calendar, Google Contacts, Googleeko zerbitzu asko erabiltzen ditugu, YouTube, eta zerbitzu guztietan gordetaukagun gure informazio hori nolabait horren backup bat edo segurtasun kopia bat egin dezakegu, bale? Eta hori deskargatu. Horretarako Google Takeout aplikazio eta zerbitzu hori daukagu, bale? Gaur ikusiko dugun zerbitzu hori. Beraz, kasu askotarako, nire ustez oso erabilgarria da zerbitzu hau. Bale, alde batetik, pertsonalizazioa, bale? Zerbitzuan sartzen garenean, Googleeko zerbitzuen zerrenda bat daukagu, eta zerbitzu zerrenda horietatik, zein zerbitzutatik nolabait egin nahi dugun segurtasun kopio hori nolabait adierazi egin martzaio. Ez digu zerbitzu guztien kopia bat egingo, baizik eta guk adierazten digun zerbitzu konkretuien kopia egingo du bakarrik, bale? Beraz, zerrenda horretan, Googleeko zerbitzu ezberdinak agertuko zaizkigu eta bertan txek karratu bat horre izango dugu eta egin nahi dugun zerbitzuen kopia hori nolabait aktibatu egin beharko dugu. Bale? Egiten duen kopia hori nolabait azken informazio guzti hori artxibido konpromitu batean gordetzen da. Bale? Hor parentesis artean, zip edo TGZ formatuak agertzen dira, bale? Formatu ezberdinak dira, baina edozein kasutan, konpromitutako formatuak dira biak. Orduan, pertsonalizazioa eskainiko digu zerbitzu honek, nolabait, aukeratzen uzten digulako Googleen zerbitzuetatik, zeinetatik egin nahi dugun kopia, bale? Malgutasuna, aldizko deskarga programatu ditzakegu gure datuak eguneratuta mantentzeko, bale? Lista zerrenda horretan atal bat izango dugu nolabait backup edo kopia horiek nolabait programatu alizateko, bale? Zein egunetan edo astean behin edo hilean behin edo, bale? Edo zein ordutan egin ez dugun kopia hori horra adieraziko digu. Eta gero erabiltzeko erraztasuna, bale? Interfazea erraza da eta pausoz pauso gidatzen gaitu. Berez, sistema 3 ataletan edo banatzen da, 3 pausotan, eta oso xinplea da. Bale, zeintzuk dira abantaila? Datuen babesa, bale? Hori izan duteke abantailetako bat, bale? Gure kontuko galerarik edo kalterik izan ez gero, gure informazio garrantzitsua da babestea. Badakigu Googleek gordetzen du informazio horren backup bat egunero egiten duela, bale? Baina, backup horietan baliteke
prozesuan informazio zati txiki bat galtzea. Ez dauka zergatik, zeren egunean behin ez da egiten, normalean, segura asko, 3, 4, 5 aldiz egiten da backapa edo backup teknika ezberdinekin egiten dira eta informazio zati bat galtzen baldin bada, horrekin kasu horietan ere nolabait informazio berreskuratu egin daiteke, vale? Baina nolabait gure dispositibora, bai telefonora edo ordenagailura deskargatu ezakegu informazio hori, bertan gorde ahal izateko, gero hori disko batera pasatzeko edo txartel batera pasatzeko, vale, nonbait eramateko, ez da, segurtasun kopia hori nolabait egiteko nahiko erraztasuna ematen digula aplikazio hau. Deskarga edo kopia hori egiten dunean, vale, abantaitako bat migrazioa da, vale? Migrazioa da azkenen batetik bestera pasatzeko ematen duen aukera, vale? Adibidez, Gmailen daukagun korreo horiek beste korreo zerbitzu batera pasani baldin badugu, korreo horiek nolabait deskargatu ditzakegu eta gero korreo horiek beste plataforma batean kargatu egin daitezke, vale? Eta, kasu hori nolabait abantaila handia da, benetan behar duten pertsonentzat, bale? Ez dute esaten dugu, normalen jende gehienak aprobetxatu behar duen abantaila bat denik, baina benetan behar duen pertsonentzat oso gauza garrantzitsua izan daiteke, bale? Ze azkenen oso erosoa da, backup horren bitartez, nolabait gero horrek alde batetik bestera informazioa pasatzeko nolabait erraztasuna ematen du, segurtasun bat nolabait mantenduz. Datuen analizirako adibidez, bale? Gaur egun normalen jendeak ez ditu datuen analizia egiten, bale? Baina enpresa batzuk bai, eta enpresa horiek egiten dutenan nolabait ere guk egiteko aukera ematen digu zerbitzu honek. Deskargatuko gure datuak aztertzeko aukera, gure erabilera, ohiturei buruzko informazioa aztertzeko. Azkenean Googleek beraien zerbitzuetan guk zer egiten dugu nolabait, hor erregistro batzuk sortzen dira eta informazio hori ere deskargatu dezakegu datu horiekin gero analiziak egiteko. Bai ikusteko, zertan erabiltzen dugun guk denbora Googleko zerbitzuetan, bale? Hola askor labur bilduz. Zalantzarik ez daukazutenez, aurrera egingo dut. Eta bestetik, araudia betetzea, bale? Europa mailan, bale? Europako Batasunaren kasuan, datuaren eramangarritasunerako eskubidea eskatzen duen erregulazioak betetzen laguntzen digu, bale? Azkenean Europako Batasunak badauka lege bat, nolabait erabiltzaileari informazioari kudeatzen nolabait uzten diona. Hola asko simplifikatuz, bale? Jendeak ulertu dezan. Eta zerbitzunek nolabait, zure informazio pertsonari, Google dokan zure informazio pertsonari, nolabait, deskargatzen duzten dizu, gero horrekin nahi duzuna egin alizateko. Beste zerbitzu askotan, nolabait hau eskatu egin behar da, bestela ez daukazu aukera. Nola erabili? Hasieran aipatu dizuet pixka atola gainetik nolako zeintzuk diren basuak, oso simplea da. Hasteko, Google Takeouteko zerbitzuko webgunean sartu behar dugu. Kasu honetan hemen daukazue helbidea, takeout.google.com, ez badazue gogoratzen, Googleen bilatu, Google Takeout izen hori zerbitzuaren izena idatzi, eta normalean lehenengo esteka, zerbitzuaren esteka izaten da. Beraz, lehenengo zerbitzu horretan sartuko gara, webgunean, eta bertan, Googleko kontuarekin identifikatu behar izango dugu, logikoki, beste Googleko zerbitzu gehienetan bezala. Beraz, derrigorrezko izango da zerbitzua erabiltzeko, Googleko Gmail kontu bat izatea,
Bueno, pixka soberan dago esatea, ze azkenen Googleko kontu batean gordeta dagoen informazioa deskargatzeko, Googleko kontuaren identifikazio datuak sartu behar dira, zentzuzko goza bada. Bale, eta azkeneko puntu hemen aipatzen duguna, aukeratu formatua eta maiztasuna. Aukeratu fitxategi formatua, zip edo TGZ, eta esportazioen maiztasuna, bale? Behin egin eta punto, ian behin, ian bitan, edozin horrelako aukerak ematen digun edozin zerbitzutan bezala, bale? Hau da, alarmak jartzen diren bezala, guk adierazten dugun behin, edo alarma bakarrik behin izan behar den, edo ian behin, edo egunean behin, edo astein bitan, bale, kasu honetan ere maiztasuna horra adieraziko diogu. Ondoren, zerrenda aukeratu behar dugu. Bale, hemen hori zut, patzea aztu zet. Identifikazio ondoren, zerrendatik, hori, ze zerbitzutako informazioa deskarratu nahi dugun adierazi behar diogu, txeko horiek aktibatuz, bale, nahi ditugun zerbitzu horiek, bakoitzaren txeka aktibatuz. Eta ondoren, formatua, zip eta TGZ, lehen aipatu biak ere konprimitutako fitxategiak direla, beraz hor nahi dugun aukeratu eta listo. Bale, sortzea eta deskargatzea. Esportazio bat sortzen dugu, bale, sortu esportazioa klikatu da. Egin dugun aukera hori egin eta gero, hurrengo pausara pasatzen gara, eta sortzeko botoia klikatzen dugu, bale? Eta artxiboak deskargatzen ditugu. Esportazioa prest dagoenean, mezu elektroniko bat jasoko dugu, eta artxiboak deskargatzeko esteka batekin. Hemen, epatu beharra dago, hemen ez dago irudian ez duzu ikusten, baina 3 aukera ezberdin daude. Vale? Googleek kasu honetan 3 aukera ematen dizkigu. Eta horietako bat izaten da, nolabait, deskargatzeko esteka bat. Hau da, deskargatzeko link bat sortzen da, esteka bat, eta esteka prest dagoenean, emailek kontura, email bat bidaltzen digute, abisatuz, notifikazioak bidalez nolabait, abisatzeko esteka prest dagoela, eta guk aukeratutako informazioari deskargatzeko prest dagoela adieraziko digute email horretan. Baina, beste aukeratako bat izaten da, OneDrive, Google Drive, Dropbox, edo horrelako zerbitzuetan nolabait nahi dugun informazioari bertara bidaltzea. Hemen ere ipatu barra dago, eta argi izan behar da, deskargatzen dugun informazio hori espazioa okupatzen duela. Beraz, aipatu dizuedan beste aukera dago erabiltzen baldin badugu, bertan espazio izan behar du, beharrezko espazioa, informazio hori gordetzeko. Oda, deskargatu behar dugun informazio hori 10 giga baldin badira, beste toki horretan ere, gutxienez, 10 gigako espazio bat izan beharko genuke, libre, informazio hori bertan gordeal izateko. Bestela, arazo bat izango genuke, tokirik ez genukelako. Aipatu da, lehenengo aukera erabiltzen baldin badugu, kasu horretan ez dago arazorik, esteka bat sortzen da, eta kasu horretan nolabait zuzenean artxiboa gure ordenagailura deskargatuko litzateke. Deskargatzen den aukera hauen artean ere, badago aukera bat nolabait sortzen den artxiboaren tamaina adierazteko. Oda, informazioa 10 giga baldin badira, baina guk ez baldin badugu nahi 10 gigako artxibo bat baizik eta 10 giga hauek tamaina txikigoko artxibotan banatzen nahi baldin dugu, bertan ere aukera izango dugu artxiboen tamaina hori nolabait adierazteko. Aukera ezberdin dauzkagu, giga bat, 2 giga, 5 giga, eta hor guk aukeratu behar izango dugu ze tamainatako artxiboak nahi ditugun. Edo, ez badiogu tamainarik adierazten, zuzenean artxibo bakar bat izango da, okupatzen duen tamainarekin, eta puntu, eta giga bat izango, giga bat baldin bada, giga bat, eta 20 giga baldin badia, 20 giga, Hemen kontuan izan behar da, geroz eta zerbitzu gehiago aktibatu, geroz eta informazio gehiago izango da, eta horrek suposatzen du, informazio gehiago suposatzen du artxiboaren tamaina handiagoa izango dela, hautatu behar dena bakarrik, ez da beharrezkoa gure datu guztiak deskargatzea, fitxategi espezifiko batzu bakarrik nahi baditugu.
kontuan izan behar dugu, guleko kontuan pilatu dugun informazioa izugarria izan daitekeela, bale? Adibidez, badakizue, Gmaileko kontu bat sortzen dugunean, Googleek 15 gigako espazio bat ematen digula, Gmail, Google Drive eta Google Photoseko zerbitzu horien informazioa bakarrik gordetzeko. Beraz, 15 giga bakarrik 3 zerbitzuen artean. Baina hortaz aparte, Googleek beste informazio asko gordetzen du gure inguruan eta horrek ere espazioa okupatzen du. Vale? Beraz, lista horretan, Googleeko zerbitzuen zerrenda horretan, guk aukeratu behar dugu, guzti horietatik, ze informazio deskargatu nahi dugun, bale? Nahi badugu zerbitzu bat bakarrik, zerbitzu bat bakarrik. Zerbitzu guztiak nahi bali ditugu, zerbitzu guztiak, bale? Hori, erabiltzailearen aukera da. Baina, kontuan izan behar da, geroz eta gauza gehiago aktibatu, geroz eta informazio gehiago izango da, eta horrek suposatzen duena da, artxibo hori handiago izango dela, bale? Giga gehiago izango direla. Bale, fitxategiak antolatzea. Ikusi dugunez, deskarratutako fitxategiak oso ondoak izan daitezke, beraz, fitxategi asko baditugu, bale? Ideia ona da, deskarratu horretik karpetetan antolatzea, bilaketa errazteko. Bueno, hemen, bakoitzak aukeratu behar du bere fitxategin antolaketa. Zein da bere estrategia nolabait informazioa gordetzeko. Aukera bat aditzen daiteke aldez aurretik karpetak sortzea eta gero dan artxibo batean deskarratu ordez, zatika deskartzen jutea, zerbitzuka eta zerbitzu bakoitzaren artxibo hori karpeta batean gorde, gauzak ondo antolatuta izateko. Vale? Baina lehen aipatu dizuedan bezala, bakoitzaren aukera da nolabait ze estrategia jarraitzen duen bere informazioa gordetzeko. Bai telefonoan, ordenagailuan, baina hau ez da zerbitzua bakarrik ere erabiltzeko, baizik eta orokorrean, ordenagailuan eta telefonan daukagun informazio hori gordetzeko erabiltzen dugun estrategia hori, vale? Aplikatu behar izango dugu. Guretzako erosena izan daitekena. Baina, beti ere, gero, zeo zer bilatu nahi baldin badugu, bilaketa hori nolabait errazten diguna edo nolabait erabiltzailea berak erabiltzeko gai izan daiteken sistema bat gutxienez. Bale, konprimitu fitxategiak, bale? Biltegiratze espazio gutxi badugu edo edukira txikiko biltegiratze gailu bat erabili nahi baldin badugu, fitxategiak konprimitu dezakegu, bale? Tamaina txiki gotzeko. Hemen kontuan izan behar da, informazio guztia konprimitu nahi dugunean, guztiak ez daukate konprimitzeko ratio berdina, bale? Datu batzuk, beste batzuk, baino gehiago konprimitzen dira. Beraz, hemen informazioen arabera, gehiago edo gutxiago konprimitzeko aukera eman dugu. Gero kontuan izan behar da, artxibo fitxategi konprimitu hauetan dagoen informazioa ikusi ahal izateko, artxibo hori deskonprimitu egin behar da, bale? Eta hemen kasuaren arabera eta erabiltzen dugun ekipoaren arabera, edo erabiltzen dugun ordenagailu edo telefonoaren arabera, deskonprimitzeko prozesu hori erresagoa edo zailago izan daiteke, bale? Artxiboaren tamaina ere kontuan izan da. Bale, beraz, nik ez dizuet gomendatzen artxiboak konprimituta gordetzea, bai, espazio gutxigo okupatzen dute, baina gero erabili nahi duzu momentuan, normalean, arazo txiki bat izaten da. Vale? Beraz, eman behar diogun erabilpenaren arabera, artxibo edo fitxategi konprimituta izatea arazo bat izan daiteke. Vale? Bakarrik gordetzeko baldin bada eta inoiz erabili behar ez baldin badituzu, aukera hona izan daiteke konprimituta bezala gordetzea, espazio gutxiago nolabait okupatzen dutelako. Baina bestela nik ez dizuet gomendatzen konprimituta gordetzea. Vale? Datuen osotasuna egiaztatzea. Vale? Artxiboak deskargatu ondoren, hauek osorik daudela eta behar bezala ireki ditzakegula egiaztea komeni da. Zergatik, ze kasu askotan, internetik gauzak deskargatzen direnean, kasu batzutan informazio zati bat galdu egiten da prozesuan, eta informazio hori prozesuan galtzen baldin bada, artxiboa irekitzeko garaian, arazoak ematen ditu. Vale? Adibidez, argazkia
irakurtzeko arazoak dauzkala, bideoak irakurtzeko arazoak dauzkala, horrelako mezuak nolabait jasotzen ditugu artxiboa bera, ondo ez baldin badago, bale? Eta hau gertatzen da, kasu askotan, deskargatzeko prozesu horretan, informazioa ez da bidaltzen dana, hau da, giga bateko informazioa bidali behar baldin bada, berrendio argazki bat, bideo bat edo zer den, bale? Informazio hori ez da dana batera bidaltzen, ez da giga bat zuzenean dana batera bidaltzen. Bale? Informazio hori zatika bidaltzen da, zati txikitan, hau da, informazio hori, giga hori banatu egiten da zati txikitan, eta zati txikika bidaltzen da informazioa. Bale? Hori ez dugu pertsona bezala egiten, baizik eta sistemak egiten du automatikoki. Bale? Gauza da, bidaltzen dien informazio zati txiki horiek, prozesuan batzuk galtzen baldin badira, horrek gero arazoa sortu ezake artxibo ez delako behar bezala dana deskargatu. Bale, informazio guztia ez baldin badago, hor arazoak egon daitezke. Beraz, hemen informazioa deskargatzen dugunean, gomeni da deskargatu dugun artxiborin nolabait konprobatzea ondo dagoela. Bale? Informaziorik ez dela galdu. Beraz, kontuan hartu behar ditugun gauzak zeintzuk dira. Google Takeout oso tresna erabilgarria dela, gure datuak seguru eta antolatuta mantentzeko. Erabiltzeko horraza da, azkarra eta oso erosoa. Gure fitxetegiak datuak hobetu kontrolatzeko aukera ematen digu. Eta datu kantitate handiak mugi ditzakegu biltegiratzen modua batetik bestera, egin txikia eginez. Azkenik erabilpen handiena ikusten diona da, segurtasun kopiak eta egiteko. Azkenean Googleek daukan informazioa hor geratuko da, guk ezabatu arte. Baina horrek ez du esan nahi guk hori informazio hori hartu eta gure kabuz ere gordetzeko aukera ematea. Orduan, adibidez telefonoan, kasu askotan ze gertatzen zaigu, lehen aipatu gizuedan 15 giga horiek, Googleeko kontuaren 15 giga horiek nahiko bizkor betetzen dira. Eta Google Fotos gure argazki eta bidea gordetzeko erabiltzen baldin badugu, 15 giga horiek segituan betetzen dira. Zergatik? Telefonoak 256 gigako espazio baldin baduka eta zure Google Fotoseko espazioa 15 giga baldin badira, normalean telefonoan 15 giga sortzea argazkitan eta bideotan oso erraza da. Beraz, segituan betetzen da informazio hori eta espazioa gehatzen gara gure Googleeko kontu horretan. Beraz, zerbitzu hau oso aukera hona izan daiteke Google Fotosen dauzkagun argazkiek nolabait horren segurtasun kopia gure disko batean egiteko, eta hortik ondoren hortik kentzeko, fitxategi berriak igual izateko. Aukera bat izan daiteke. Hor beti ere aipatzen dut, bakoitzak ikusi behar du zenbat informazio sortzen duen, ze estrategia jarraitzen du bere informazio horren segurtasuna nolabait baimentzeko, hau da berak Google, OneDrive edo horrelako zerbitzuak erabiltzen du informazio hori nolabait segurtasun kopia bat egiteko, edo bere kabuz egiten du kopia bat disko pendrive batean, bakoitzak aukeratu behar du bere sistema, Hemen nolabait bakoitzak bere kopia egiteko disko batean, txartel batean edo egiten baldin badugu, horretarako zerbitzu hau oso aproposa da eta oso gomendagarria, mila esker gaurkoan gure hitzaldi honetan egotagatik, ez dakit zerbitzuaren inguruan zalantzarik daukazuten, zalantzarik baldin bakazuten mesedez idatzi komentarioen atalean eta zalantzak azaltzen saiatu naiz. Bestalde badakizue astero gai berri bat lantzen dugula, aste honetan Google Takeout zerbitzuaren inguruan hitz egin dugu, baina urtea bukatzeko bakarrik gai berri bat geratzen zaigu, urrengo astekoa, eta 2025ekin gai berriak lantzen hasiko gara berriro. Komentarien atalan idazten ez duzuenez, zalantzarik ez daukazutenez, hemen utziko dugu gaurkoz, mila esker hitzaldian egotagatik, eta
Hurrengora arte. Agur!